www.radiogoccia.info. Gaur, Refenera etorri gara gure salaketa publiko egitera. Pandemiaren aitzakiarekin, Espainiako militarrak sartu dizkiguten nonnahi. Bizitza publikoaren militarizatzea eta Espainiarekiko menpekotasunaren beharra irintzi ditzagun. Lehen, desinfektatze lanak egitera ekarri omen zituzten. Oraingoan, aztarnari lanak egitera omen datoz. Nafarroa, insumisioaren lurraldea da. Hamaika aldiz esan du. Ozen esan ere, ez dula militarrik nahi. Ez dula militarrik behar. Herritarrak erdigunean jarri behar dira. Herritarren zaintza bermatu. Horretarako, osasungintzarako baliabideak behar ditugu. Enplegu publikoa sustatuko duten neurriak. Militarrak kanpora. Lehenik herria. Ciao.